Arratsaldeon, ongietorriak Made in Goierri zikloko aizkenengo ekitaldira. Bueno, aizken aurrekora. Uste gendun gaur bukako gendula, baina badaukeu beste bat eskutartean. Hori azalduko dizuet. Bueno, igual hasi aurretio, hor daukagu jarrita, Eureka bizirik, ez dakit pentsatzeet irakurriko zendutela, zientziaren museoa izteko asmotan direla ekainean, izugarrizko pena ematen digu, geure iritzia eman oidegu eskatu diguten lekuan, eta benetan penagarria iruditzen zaigu. Ulertzen dugu kutsak iztea, baina iruditzen zaigu beste norbaitek aurre egin beharko liokela horren kostoari eta irikita mantendu beharko gendukela. Errealidadean egiteko asmoa dutena da, 8.000 metro ditu Eurekak, eta zabaldu nahi dute tabakaleran kutsak 500 metroko ordezko bat, orduan, zentzu gehiagirik ez dauka. Orduan, horren inguruan parte hartu dugu, lehenizkatak aldarrikapena berea egindo, museoa irikita mantendu behar dela, garbia azaldu dugu ere, eskatu zaigun leku guztitan, ez gaude inoren kontra, lehenizkat ez da inoren kontra, lehenizkata da batzeko asmotan dagona beti, sumar, no restar. Eta orduan, bueno, kutsak ezin badu mantendu, bilatu beharko genduke zeinek mantendu. Hori da gure iritzia. Eta hori esan da gero, esan dizuet gaur ezken aurreko ekitaldia daukagu. Uste gendun ja bukauta geudela, baina bueno, apirilan 10-eko geira, Eroskin plazan, beste erakusketa bat jarriko dugu eklipsearen ingurukoa. Jakindari Eusko Jaurlaritzak sortu duen aliantzaren eskutik iritsiko da behasaina, 4 triptiko dira, 12 irudi guztira, eta apirilak 17an, arratsaldeko 6etan izango dugu euskerazko saio bat bisita gidatua hori azaltzeko, etorriko da Virginia García, Arantzadiko astronomiko saieko burua edo, eta 7etan ingo dugu beste bat gazteleraz. Eta horrekin uste bukau ingo dugu aurtengo zikloa, besteik etortzen ez bazaigu ingurura. Horixe. Ez dakit, bazkideri balin badago edo jaso ez dona libururik ere, gero jasotzeko aukera izango du. Zerbait gehiago, ez zait zer gehiago etortzen burura, beraz ja hasiko gera gaurko hitzaldiaren ingurukoa. Bertan daukagu Maite Fernandez Artez enpresako kidea da, ezta? Eta bueno, denbora luzez aritu dira Beasaingo parrokian zaharberritze lanak egiten, restaurazio lanak egiten. Bueno, arte ederretan lizentziatua da, 20 urte baino gehiagoko esperientzia du ondare historiko-artistikoaren kontserbazioa eta zaharberritzean. Bere lanaren helburua iraganeko aztarnak ulertu, zaindu eta etorkizunera modu zientifiko eta ulergarrian transmititzea da. Urte hauetan zehar, pintura muralak, elementu eskultorikoak eta eraikin historikoetako dekorazioak zaharberritu ditu. Besteak beste, Beasainen, Donostian eta Gipuzkoako hainbat lekutan, materialen portaera eta kontserbazio erronkak aztertuz. 2013az geroztik, Aida Paiarekin sortutako Artez Restaurazion enpresan egiten du lan, eta zaharberritze profesionala irakaskuntzarekin uztartu du, ondarea zaindu ezik ulertarazteko helburuarekin. Zorionez horrelako persona bat eduki dugu, eta ez nola zan Borjan edo beste harrek pintura bere kabuz osatu zonaietako batez. Orduan zientziak eta ezagutzak hortarako balio dute, gauza behar bezala egiteko. Nahi dezunean Maite, aurrera. Bueno, ezagute duzu Elisa, egon zarete, margoak atera genituenetik, ikusteko ezagunak dituzu, ez? Bale. Bueno, egingo dugu ibilbidetxo bat kontatzeko zer egin dugun, bertan. Olakoa zen, gu Beasainera etorri ginen lehendabiziko aldian, Jasokundearen Andra Marie Elisako absidea, 1468koa da berarena daukagun lehenengo dokumentua, lehenengo aipamena. 3 fase ezberdinetan egin genuen lan, lehenengo batean 2022 urtean eta erretaularen zati hori erori zenean katak egin ginu zen, 250 kata baino gehiago egin ginu zen eta isa guztietan margoa aztarnak agetera ziren. Horregaitik, diputazioak erabaki zuen aurrera eramatea margoen ateratze hori. Hori izan zen, lehenengo fasean egin genuen 2023 urtean.
Eta behin ikusita zer zegoen, orduan erabaki zen aurrera ateratzea sarberritze prozesu osoa. Ze margoak kalitate honekoak ziren eta egoera oso honean zeuden. Bueno, katak, esan dizuet, gangetan, mordoxka bat, denetan agertzen ziren satiak, ez genikien zer zen, paretetan bebai egin genuen, eta, bueno, denean agertzen zen zehozer. Ondiokan ulertzen ez genuen puzle bat, Bueno, hemen ikusten gaituzue eta haue harrigarria izaten da, Iñakian egon zen egun askotan guri ikusten zela egiten genuen lan, bisturiekin, bibroinzisore txiki-txikiekin eta zintzel txiki batzuerekin atera genituen margo guzti horiek, bale? Etzan sartu taladrorik, ez erramintza handirik, hau da bibroinzisorea, bale? Dentista garbiketetarako erabiltze duten horietako torno txiki bat, bale? Hemen bisturia eta zintzelak. Horrela joan ginen, 5 hilabetez dana ateratzen. Paretetan berdina egin genuen, baina hormetan ja igeltzua ere agertzen zen. Gangetan bakarrik margoak eta paretetan horretarako ja zintzela handiagoak erabili ginu zen. Eta zuek ikusteko bai, zelako lodiera zuten gainean, margoen gainean jarri zituzten igeltzu geruza horiek, bai? Hemen, 2 zentimetro, inkluso 3 zentimetrotako lodierak neurtu ginu zen. Hori kontutan izan, margoak, bueno, ez dizuet, esan, margoak 1555ekoak dira, Juan Pérez de Landarenak, orduan pentsatu, 1555etik 2022 urtetara, zenbat geruza joan zaizkien gainean jartzen, bai? Ze normalean ez da aurrekoak entzen, estali egiten da. Eta, bueno, zer topatu genuen, ikonografia aldetik oso margo aberatzak dira, badaukagu lehenengo gangetan dekorazio humanista, profanoa, animalien irudiak, adreilua, hemen erbixoetan hori aingeruen aurpegi batzuk agertzen dira, baina, bueno, gero lunetoetan Kristoaren bizitzaren pasioaren 5 eszena dauzkagu, eta hormetan, 2 pintzelkada ezberdin dauzkagu, 1555eko bat, gero erretaula, eta ondoren 1578 urte ingurukoa, 2. pintzeladura. Rosan ikusten dugun hau da, 2. pintzeladuraren arrastoa. Urdinez lehenengo pintzeladura eta berdez galdutako guztia. Eta, bueno, behin dana agertu genuenean, kontserbazio egoera zein zen aztertzeko aukera izan genuen. Egia da, margoak hain gaina sala handia betetzen zutenez, oso egoera ezberdinak zituztela, bai? Alde batetik geneukan ganga, nun bakarrik kare geruza ezberdinak eta azkenekoz margo pintura plastiko geruza bat eman zioten, eta horrek bazituen beren harriadurak, eta gero genituen paretak, nun igeltzu horiek eman zizkieten, eta igeltzuak emateko, badakizue, pikau egite dituztela paretak eusteko. Orduan, besten harriadura batzuk. Hemen erakutsiko izkizuet pixka bat margoen egoera horiek, bai? Alde batetik geneukan pulberulentzia. Zer esan nahi du horrek? Azkeneko eman zioten geruza plastiko horrek ez zion lagatzen arnastea. Eta horrek egin zuen margoa geruzatik altzatzea. Zergaitik gertatu da hau ere? Ez direlako freskoak. Dira horma margoak, baina ez dira freskoak. Badakizu zein den ezberdintasuna? Fresko batean, pigmentua karbonizau egiten da masan, morteroaren barruan. Horma margo hauetan, direla alseko, morteroa isa lehor dagoenean, orduan ematen diote, akuarela bat balitz bezala,
margoa, bai? Horrek egiten du beste geruza ezberdin bat izatea eta horregaitik altzau egiten da. Freskoa izango balitz, hau esen gertatuko. Eta beste aldetik geneuzkan karbonatazioa, justo kontrakoa. Zergaitik gertatzen da hau, filtrazioak gertatzen direlako eta orduan kareak berak daukan karbonoarekin erreakzioa egiten du eta egiten du film bat gainazalean sortu harri baten gogortasuna daukana. Eta horrek egiten du ez ikustea margoak. Hau oso ohikoa da kobazuloetan eta. Zer gehiago geneuzkan? Igeltzu zaharrak, antigualean egindako reformetakoak. Orduan, guk esateugu, 2022 urtean deskubritu ginuzen margoak, gizurra. Herri honetan baten batek bazekien hor margoak zerela. Ze konpontzera igozenak ikusi zituen, bai? Baditugu bai luneto eta gangarteko irekidurak, horrek lursaiaren mugimenduen gaitxik sortuak edo, eta azkenean disgregatutako morteroak, ez? Grabedadearen kausa. Eta gauza oso bitxi bat, ikusi ginuena bai izan zen, pigmentuen kolore aldaketak edo birajes. Kasu honetan, narriadura hauek ez dira atzeragarriak. Behin pigmentua kimikoki aldatu denean, ja ezin da atzera bueltau. Berez, hau, beltza ikusten dugun hau, gorria beharko zuen izan, da zinabrioaren eraldaketa kimikoa metazinabriora bilakatzen dena, beruna eta uraren arteko erreakzio kimikoaren gaitxik, eta hemen daukagu azurita bihurtzen dela paratakamita. Azurita urdina, paratakamita berdea. Urrengo pausua izango da eta ezetasuna kaltetzen jarraitzuko balu, malakita bihurtzea eta guztiz berde hori da, reakzioa. Hori gangei dagokionez. Lunetoetan zer gertatzen zitzaigun? Geneuzkan, bi luneto isa galduak, iparraldera emateutenak, erdiko lunetoa beste egoera ezberdin bat aurkezte zuena, zergaitik, erretaula ukizuelako aurrekaldean, orduan pixkat salbatu intzen. Gero daukagu, 5. paretan dagoen lunetoa isa margorik mantentzen ez duena, leiho hori 1678 urtean zabaldu zutelako. Orduan, lehioa zabaltzerakoan goiko partea ere erorte zaie eta hor desagertu egiten da margo guztia. 4. lunetoaren kasuan, isa margoaren, 80 edo mantenduko du, baina pikatuta dago guztiz. Igeltzua eman ziotelako gainetik. Eta hemen daukagu, 2. oso margo gutxi mantentzen duena. Ikusteko zelako espektroa geneukan. Paretetan zer gertatzen zen, lunetoen antzera, ez? Alde batetik geneuzkan pikatuak, zikinkeria, bere garaiko margoak margotzen zituzteneko konponketa batzuk, hauek zergaitik dakigu konponketa bat dela? Daukalako una lechada de cal, ez dakit euskeraz nola esaten den, kare geruza bat, horren gainean marra beltza, bai? Gero beste kare geruza txuri bat, eta horren gainean marra beltza. Eta bi marrak ez dute koinziditzen. Hortaz, urte batzuen aldera, konponketa hori egingo zuten. Segurazki ezetasunaren gaitik, ze hori iparraldera emategun pareta da. Eta zer gehiago gertatzen da paretetan? Lehenengo pintzeladura eta 2. pintzeladuraren artean arazoak egon zirela eta orduan atxikipen arazoak daude. Solte dago 2. Horregaitik ez da asko kontserbatu. Utzarte pilo bat dauzkagu. Ikusten duzu hemen, nola bi geruzak ez dauden ondo itxatzita.
Eta azkenik, erdiko paretan dagoen irudia, hau ez? Erretaularen irudia. Hemen zer gertatzen zaigu, sekula ez dela estalita egon. Beti egon da erretaularen atzean. Eta horrek salbatu du, baina beste narriadura batzuk egin dizkio. Adibidez, ikuste dituzue nola erortzen diren eskorrentia batzuk, zikinkeriarenak, okuloa, bebai beranduago zabaldu zuten, eta okuloa zabaltzean erori ziren arrastoak hor geratu ziren. Gero hornazina erraldoi hori ere, 19. mendearen bukaeran zabaldu zutena, beste kalte hori sortu zituen, eta egurrezko erretaula eusteko sartu zituzten egurrezko tokoiak. Horiek ere kaltetu zuten, horma margoa. Eta guzti honekin, ja ikusita zer geneukan, egin behar izan genituen froga batzuk erabakitzeko ze produkto, ze metodo, ze gauza egin margoak berreskuratzeko. Jose Luisek ondo esan duen moduan, gure zientzia bat da. Ez dira egiten gauzak egitearren, 5 urtetako ikasketa batzuk egiten ditugu, orduan, badago hor, atzean. Kontsolidazioa izan zen lehenengo erronka, ze margo guztiak behartzuten. Eta esan dizuedan bezala metro pilo bat ziren. Orduan, behar genuen sistema bat azkarra zena, eraginkorra eta eskutsakorra, hori dena. Horregaitik, hainbat produktu probatu ginu zen, eta azkenean erabaki genuen nanokal batekin, abside guztia tratatzea. 3 geruza eman genizkion, eta lan handia izan zen. Beste alde batetik geneukan lehen margoa nola pixkat altzatuta zegoen, finkapen arazo hori, eta finkapena aztertzen, itxasgarri ezberdinak landu ginu zen, pilo bat. Zertarako, ikusteko ez ditu ez dela dizdira sortzen, ez dutela kolorea aldatzen, eraginkorrak direla, noski. Guzti hori testatzen da, estel plantilla bat egitezu, eta hor joten zara zure notatxo guztiak sartzen, bale? Euki genuen aukera, Arabako Foru Aldundiko restaurazio zerbitzuarekin ere lan egiteko, eta beraiek pasatu ziguten, beraiek egiteuten produktu bat, injekzioak egiteko. Zertarako injekzioak esan dizuet, ez? 2 polikromiak, 2 pintzeladurak bananduta zerela. Honek, jeringilan dagona da mortero urtu bat, sartzen duguna zuloetatik eta egiten duenak 2 geruza horiek itxastea. Elkarrekin itxastea. Garbiketa izan zen beste prozesu luze bat, gehien bat 3. horma horretan, erretaularen atzean geratu zen horma horretan, ze hor 400 urtetako zikinkeria zegoen pilatuta. Hemen ikuste duzue, garbiketa kata bat. Garbiketa momentu guztian joaten da mikroskopio txiki batekin, konprobatzen aber kalteak egiten ari dituzun. Eta garbiketa frogak egin ginu zen lehorrean eta uraren bidez. Lehen erakutsi dizkizuet ere karbonatazioak. Karbonatazioak oso zaila da atzera bueltatzea, baina egia da karbonatatzen hasi berriak diren zona horietan, badaudela produktu batzuk eraginkorrak direzenak. Eta horien proba batzuk ere egin ginu zen. Morteroak, mortero bakarra erabili genuela esan dezakegu, naiz eta 2 formulazio ezberdin erabili ditugun, horretarako isa 30 kolore proba egin ginu zen. Beti kolore ezberdinetako areak erabiltzen, karea eta
listo, pigmenturik gabe. Zergaitik pigmenturik ez? Bueno, gure kasuan eliza baten barruan gaude eta kolorea ez zen hainbeste aldatuko, baina pigmentuak eguzkiarekin aldatu egiten dira. Eta horrek epeluzera arazoak emate ditu. Horregaitik areekin lan egitegu bakarrik. Eta azkenik, bueno, prozesuan azkenekoa izan delako ere, berreintegrazio kromatikoa. Lehenengo probak gangan egin genituen, baina bagenekien sistema bakarra erabili behar genuela eliza guztian. Hasiera batean, egin genituen tinta lauak eta reglatinoa. Hori marratxoen bitartez da sarberritzaio gehien erabiltzen dugun sistema. Baina behasainen ez zuen funtzionatzen. Ze beti ikusten zen arraro, oso marrastuta, oso berreginda bezala. Eta ez genuen nahi, ze behasainek daukana da ondarea bera badela baliotsua, ez da beharrezkoa berregitea. Ze ez dago beste eredurik, beste olakorik gure inguruan, orduan eukitzeak bakarrik badu balioa. Eta azkenik, erabaki genuen, marratxuen ordez, honako ese txiki hauek egitea, serpenteloa. Zer egiten du honek? Vibrazioa handia eukitzea. Osatzen du irudia, baina berregin gabe. Distantzia luzean guk ez ditugu ese horiek ikusten, eta hurbiletik oso antzemangarria da zer den nik egin dudana eta zein den originala. Ze beti gure esku hartzeak antzeman egin behar dira. Bereizgarriak izan behar dira. Bueno, hauek dira egin genituen proba guztiak. Horrek 2023 urtean. Eta 24ean ja tokatu zitzaigun lanean hastea. Beti uki dugu gure inguruan jende mordo bat, beren iritziak eta irizpideak ematen, eta horrekin egin dugu aurrera, bai? Ez dire izan guk hartutako erabakiak. Bueno, esan dizuedan bezala, kontsolidazioa izan zen erronka bat, metro karratuen gaitxik, horregaitik, bueno, matabi handiekin pulverizatu egiten genuen produktua. Produktua badago aukera brotxa bitartez ematea, baina, karo, altxatutak dauden pigmentuak brotxa batekin ematen baldin badiet gainetik, eramango ditut. Orduan horregaitik modu honetan. Momentu guztian temperatura eta ezetasuna neurtzen joan ginen, ze fabrikanteak esaten zigun oso baldintza konkretu batzuetan eman behar genuela produktua, ze bestela arazoak eukitzen algenituen, eta mikroskopio txiki honen bitartez kontrol hori egiten joan ginen, bale? Zertarako karbonatazio hori gainazalean ez gertatzeko eta ez ateratzeko belo txuri hori gainean. Bueno, garbiketa. Garbiketa mekanikoa egin genuen azkenean, 3. lunetoan kenduta nun bai erabili genuela urbidezko metodoa, puntualki, oso puntualki, eta beste guztian, hemen pintzelekin ikusten gaituzue, baina gehiengoa Milan goma txikiekin, betiko goma txuri horiekin egin genuen. Horrekin egin genuen pareta guztiak. Gainean zeukan bustin moduko bat kentzeko. Ikusi duzue lehen aurretik erakutsi dudan irudi batean oso laranja ikusten zela dena, geruza hori kentzeko Milan goma horiek erabili gehiago zen. Erretaularen erronka zen jakitea zer zegoen eta ez gomekin ez borratzea ezer, bai? Hemendik onera heltzeko. Orduan, zer egin genuen? Lehenengo pintzelekin, txuria ikusten zen horietan garbitzen joan, eta behin ja irudia argiago geneukanean ja apurau. Ze batetik bestera ikuste duzu, ez? Magia emategu.
Eta erdiko lunetoan berdina. Lehenengo joan argitzen pixkat, gero behin formak zer diren dakigunean garbiketa osoa egin alizateko. Irudi hauek beti dira oso txostenetan jartzen ditugunak. Bai? Espektakularrak. Erdi bat, beste erdia. Baseukan, ikinkeria. Bigarren polikromia ere, ikuste zuen karratu hau garbi, nola agertzen joan ziren kolore guztiak, eta hemen lehen esan dizuedanat. Bai? Geruza, bustin moruko hori. Bueno, morteroa. Esan dizuet, erabaki, zuzendaritzatik erabaki zen mortero bakarra erabili behar genuela. Ez ginela erabili behar zonaka, segun eta ze kolore zegoen inguruan mortero ezberdinak erabiltzen. Segero horren irakurketa oso zaila egiten da, eta ez da ulertzen. Eta esan dizuedan bezala gure esku hartze guztiak antzemangarriak izan behar dira. Horregaitik, mortero bakarraren formula. Berez bi erabili ditugu. Zergaitik, 16 metroko altuera daukanez elizak, argiak ezberdin jotzen du. Orduan, bi erabili ditugu. Bat lunetoetan eta beste bat hormetan. Baina isa berdinak dira. Bueno, hemen ibili ginen, mila proba egiten, argiekin, ikuste duzue hori da pareta, horma eta lunetoa. Eta argiztapen ezberdinekin konprobaten kolorea berdin ikusten zen, ezberdin. Ze beste zailtasun eduki dugu? Andamioaren tamaina eta burdin mordo hori etzen ikusten. Ezin ginen urrundu, ze beti geneuzkan 1000 burni erditik. Bueno, olakoak dira gure argazki guztiak. Naiz eta Iñaki atera dizkigun pilo bat, Iñaki? Erronka bat izan da guzti honekin lehiatzea, baina bueno. Lunetoek beste erronka suposatu dute. Luneto bakoitzak baditu 5 metro altura. Horrek esan nahi du, jornada batean, egun batean, morteroa eman behar diozula osoari, bai? Bueno, lana zaila izan da, baina eduki dugu albainil baten laguntza. Hormetan galerak ez ziren hain handiak, baina, bueno, behin ja lunetoak eginda ja honek txikiak iruditzen zitzaizkigun. Eta pikatuak. Pikatuak ere kriston burua ustea eman ziguten. Zer egin? Tapatuko ditugu guztiak edo utziko ditugu. Margoen historiaren parte bat dira, baina irakurketa asko zailtzen dute, ez dute zailtzen zenbateraino zer egingo dugu beraiekin, hori ibili ginen, proba mordo bat egiten. Ikuste duzu hemen espatan, nola morteros itxi genituen pikatu guztiak, baina konturatu ginen, karo, txurian izatean, berdina egiten genuela, baina alderantziz. Orduan, bueno, goazen kolorea ematera. Eta zer gertatzen zitzaigun? Paretak ez direla guztiz lisoak. Orduan, sortzen ziren itzalek, ematen ziguten irakurketa ere arraroa. Orduan, zer erabaki zen? Ez ikutzea. Olakoetan oberena. Ze pikatu bakoitzean morteroa jartzeak suposatzen du ura eman behar zaiola, morteroa jarri, borde guztiak ondo garbitu behar direla, eta horrek azkenean kalteak sortzen alditu. Orduan, hobe, horrela ustea. Eta hemen ere, hormetan, proba bat egin genuen, adreiu arlau bat guztiz berregiten. Eta ikusten duzue bestela ere, agian gustatuko zaizu, ez dakit. Baina pixka erraro geratzen zen. Eta lana izango zen izugarria handia, dana egiteko. Bale? Ondo zoazte? Bai? Bueno,
Hemen dago Txesuz, gure Zaragozatik etorri zen albainila, guri laguntzen. Berak egiten du biokonstrukzion, orduan badaki kareaz lan egiten. Gaur egun ez dago eratzen jendea. Bai, denek lan egite dute zementorekin. Orduan lan egiteko prozesuak oso ezberdinak dira. Eta hemen euki genuen behasainen gurekin, 3 hilabetez. Morteroa 2 geruza ezberdinetan eman genuen, bat lodiagoa edo narrasagoa fondoetan, eta gero ikusgai daukaguna, finagoa. Hemen dauzkazue, kolore xorta guztia, bale? Ez dago pigmenturik, bakarrik kolore ezberdinetako areak erabiltzen lortu ditugu. Oso preziatua da, eskatu digute bateko baino gehiago. Hemen, errespetua zergaitik, geratzen ziren margo aztarna guztiak errespetatu ditugulako. Eta, kasu honetan oso garrantzitsua da irudi hau, ze da el llanto de, zela da, la quinta angustia, el llanto sobre el Cristo muerto, hemen daukagu, Kristoren aurpegia, bai? Gero, Elizan topau eta aber ikusteko gaizareten, hor goigoian. Akabera ere behar genuen ez izatea laua, horretarako fratasa erabili dugu testura emateko eta vibrazioa eukitzeko. Bale, behin ja mortero guztiak emanda genituela, beste erronka txiki batzuk sortu ziren. Okuloa, zer egin okuloarekin? Genekien okuloa gerora zabaldutako gauza bat zela, ze gainera ikusten baldin baduzue Kristoaren hankak mosten ditu, eta orduan han egon ginen eztabaidatzen, tapau, utzi, garbitu bakarrik, kendu, zer egin, azkenan erabaki genuen, hori, garbitu eta mantendu. Baina okulo hori jartzeko, ikuste duzue zelako zuloa egin behar izan zuten. 5. paretan dagoen leiho hau ere, ondoren zabaldutakoa da, baina, karo, ez genuen kenduko, ezta? Eta gauza bitxi bat agertu zena, izan zen, 5. paretatik sakristiara ematen zuen leiho baten aztarnak agertu zirela. Zer egin genuen, gainetik zeukan morteroa kendu, ikusi genuen adreiuz tapiatuta zegoela, justo beste kaldean Ama Birjina bat dago, hornazina batean, base baten gainean, eta ez genuen zabaldu behar, baina hor lagadugu bere aztarna. Ikuste duzu hemen, fin, irudikatuta, markatuta, nondik zijoan leiho hori. Historikoki beste dokumentu batelako, bai? Tokoiak, egurrezko tokoiak, egurrezko erretaula eusten zuten tokoi horiek. Ja ez dute funtziorik betetzen, ze badakizue beste egitura bat jarri dela, ez dakizzer. Orduan, zer egin beraiekin? Atera genituen, eta zulo horiek aprobetxatuz, ainguratze berriak sartu dira, hor, bai? Inoxidablezko torloju erraldoiak. Loinazen plaka kendu genuen eta beste kaldean dago jarrita orain, ezta? Eta metalak pilo bat burni zeuden, eta horiek guztiak moztu genituen, tratatu genituen, ze ezin genituen paretatik atera. Orduan daude tratatuta eta babestuta. Eta egoera bereziak. Batetik daukagu hornazina urdina. 20. mendearen hasieran, 19. amaieran zabaldutako haundi hau. Irakurketa asko zailtzen ziguna.
Eta, bueno, erabaki genuen azkenean pladurrez tapatzea. Zergaitik pladurra? Bueno, material moderno bat, harina delako, pladurra jartzeko ez duzulako ezetasunik sartu behar, eta bere, bueno, etzi kendu nahi izan eskero, oso erresa delako kentzeko, bai? Orduan, bueno, uste genuen behar genituen ezaugarri guztiak betetze zituela. Gangetan, geneuzkan igeltzu hauek, dira igeltzu zaharrak, orduan oso egonkorrak direnak, erabaki genuen eskentzea. Igeltzuen kasua zein da arazoa, ezetasunarekin kontaktuan gatzak sortzen aldituztela. Kasu honetan oso egonkor daudenez eta badakigunez gangak egoera honean daudela, ez ditugu kendu. Zertarako kendu? Gainera, kentzerakoan nik vibrazioak sortuko ditut, inguruko margoak sufrituko dau, erortzen alda, orduan utzi genituen. Bere, bueno, maila berdinean jarri genu zen, eta gero berrintegrazio kromatikoa egin genuen. Esan zemateko, urrundik, noski. Hormetan ere igeltzuak geneuzkan, baina kasu honetan igeltzu modernoak, naiz eta igeltzu modernoak izan, ikusi ditugu zelako lodireak zeuzken. Horrek kentzeko ere sortu behar genituen vibrazioak oso handiak izango ziren, eta beti ere, eta pentsatzen kontserbazio prebentibo horretan eta gure tenpluak egoera honean mantenduko ditugula, bueno, mantendu ditugu, bai? Eta gainetik margotu ditugu kolore berdina, morteroen kolore berdina izateko. Horrela geratu dira, bai? Eta gero badago horma hobi originala, hau, beko partean da ona. Kasu honetan, berezia da, inoiz ez duelako morterorik euki. Ikusten duzuen arrasto hori, bada antigualeko sagrarioaren arrastoa. Hor, egurrezko sagrario bat zegoen sartuta. Eta inguruetan ikusten den arrasto hori, izango zen sagrarioaren apaingarria. Eta beko parte honetan ikusten den arrastoa, lauki zuzena, hor, ez dakit, erlikario bat edo beste mueble bat zeo zer egongo zen, ere galduta, egurrean egina egongo zelako. Inoiz ez duenez morterorik euki, guk ez diogu morteroa jarriko, eta horregaitik erabaki zen bakarrik harriak eustea. Ikusten duzuen bezala, eman dugun pauso bakoitzaren dako, mila burua uste izan ditugu, eta ez da ezer egin holan egitearren, Eta, bueno, berrintegrazioa, eta hau da agian gehien kostatu zaiguna, ze denok daukagu tentazio hori, ez? Berri egitera eta dana hain politxa ikusteko. Eta hor, kontrolatu behar izan gara. Esan dizuet, serpenteloa da teknika. Antzemangarria da eta ese txikien bitartez egiten da. Gangan, zer esan arazo handiena, ikusten duzuen bezala, ez dugu antzeman puntorik edo trazarik, baina bai guk egindako kalko bat erabiliz, pasatu genuen bobedaren puntu ezberdinetatik, eta ikusi genuen kalkoen bitartez eginda dagoela marrazkia. Orduan, errepikatzen den motibo bat da. Hau da, oso erresa da berrintegratzeko. Ze rato guztian errepikatzen denez, zuk egiten alduzu, azkenean, ez? Orduan, horrek ere zailtasunak sortze ditu, mugan nun jarri zehazteko. Naiz eta gangan frogak egin ginuzen, gero bagenekien teknika berdina erabiliko genuela, bai lunetoetan eta bai erretaula, margotutako erretaula horretan. Eta hor daude frogatxoak, serpentelo horrekin. Da,
mugatuta bebai koloren aldetik, bueno, hau denok dakizuen bezala, bueno, bakoitzak badaukagu gure letra, ezta? Orduan, hemen gauden guztiok egingo dugu ezberdin bat. Ba, pentsatu, lantaldea 6 pertsona genden, bakoitzak gure ezberdin batekin, orduan mugatu genuen asko kolore paleta ere. Ba, geneuzkan gorria, beltza, urdina, okre bat eta marroi bat. 5 kolore, bai? Ze sarberritzaileoi ematen baldin badiguzue, hola, akuarelen kaja osoa, ba, hor hasten gara gure nahasketak egiten, eta orduan, ba, pentsa, 6 esku eta kolore sorta guztia, azkenean, antzematen da non lan egin duen sarberritzaile bakoitzak, eta ez genuen hori nahi. Nahi genuen alik eta homogeneoen izatea. Horretarako ere zer geneukan? Kontrol zonalde batzuk. Orduan, goizean, hasten ginenean lanean, joaten ginen ikustera, eta esaten genuen, bale, horrela geratu behar da guztia. Bale, ba, guazen lanera. Rato bat pasatzen zenean, berriro buelta. Bai, ondo noa, bale, jarraituko dut. Ez, pasatu naiz, ba, kenduko dut zehor zer. Ze egin ditugun berrintegrazio guztiak, akuarelaz egin ditugu. Horrek zaizaten nahi du, urarekin kentzen alditugula. Bai? Alata guztiz ere, eta naiz eta oso segurak egon gu gure erabakiekin eta gure lan egiteko moduarekin, ba, klaro, handago ganga, 16 metrotan, eta gu rato guztian ari ginuzen berrintegratzen altura honetan, bai? Baina eta lurretik nola ikusiko da. Baina esan dizuet, kriston arazoa zen andamioa, ze hain handia zen, bueno, ba, azkenean, lortu genuen laizterrekoek sati bat kentzea, sati bat dira 8 txapa, bai? Ikusi alizateko lurretik nola ikusiko zen bukatutakoan. Ze pentsa lana bukatzen dugula, andamioak kendu eta ara, ez da ondo ikusten. Eta orduan zer? Orduan, bueno, hori, kendu genuen eta ikusi alizan genuen betik nola ikusten zen. Luneto hau oso berezia da, erdian dago, egileaia beste, bueno, irudi honen garrantzia edo bazekien erdian jartzen du, aparte kolorea erabiltzen du. Naiz eta grisaiak izan, zerua urdinez margotu zuen, eta gurutzea marroiez. Orduan, zeru guzti hori berreskuratzeko ere, berrintegrazioa kolorea sartu genuen. Friso gorria izan zen beste elementu bat ere berreskuratu behar izan genuena. Berez, 2 friso gorri daude, goikoa, gorri ikusten den hau, eta beste hau. Beste hau ere, bere egunean gorri izan zen. Baina oso arrasto gutxi konserbatzen dituenez, ez dugu kolorearekin berregin. Bale? Eta hemen beste bitxikeria bat, hau. Hau ere bada zinabrioaren biraje hori. Bai? Gorritik edo laranjatik beltzera aldaketa eman du, pigmentuak. Bigarren printzeladuraren kasuan, baziren olako arrasto batzuk oso distorsio handia sortzen zutenak. Kasu honetan ez dugu serpenteloa erabili dugu tinta lau bat, aquasporka deitzen zaio, da, sin más, argi dauden arrasto horiek iluntzea fondora eruateko. Baita ere, akuarelarekin egin dugu. Eta, bueno, erretaularen kasuan, mazoneria eta estenen fondoak bete ditugu, irudiak ikutu gabe. Eta fondo horiek pixkat osatzerakoan irudia irten eginda. Ideia hori beti izan da ez berregitea. Bueno, eta goiko igeltzu horietan estarzidoa, bai? Estarzidoa zer da? Puntutxuak, bai? Gure kasuan
aerografo batekin egin dugu edo hortzetako zepilloekin. Bueno, eta azkenik eta oso garrantzitsua izan da dokumentazioa, ez? Obra guztiaren dokumentazioa. Bagenekien egurrezko erretaula berriro ere aurrean jarriko ziotela, eta orduan M3-aren edo erdiko hormaren, erdiko lunetoaren eta laugarrenaren fotogrametria egin dira. Zer da fotogrametria bat? Bat tamainako argazki erraldoi bat. Biharko egunean nahi baldin baduzue inprimatu eta Elizako beste pareta batean jarri, aukera hori hor daukazue. Eta hemen daukagu Miren enklabe enpresakoa fotogrametria hori egiten. Argazki mordo batez osatutako irudi erraldoi bat egiteko. Bueno, eta hemen erretaulaia zaharberrituta. Hemen daukagu la natividad edo jaiotza. Hemen, esango dizuet isa azkeneko bizitan ikusi ginituen hemen idia eta astoa hemen izkutuan. 2 urteren ostean, 2 urtez hor margoak ikusten eta azkeneko egunean, ala, hemen daude honek biak. Pedro Etxeberriak historiadoreak esaten zigun. Egon behar dute. Hor zere. Eta hemen umetsua, bai? Hemen, la coronación y la ascensión de la Virgen. Bueno, erderaz esate izkizuete eszenak, euskeraz itzulterakoan oso arraro egiten dira. Niri, behintzat, bale? Koroatzea. Hemen, Pentekostes, Ama Virgina berriro hemen berez Elizan gehiago antzematen zen hemen usoa, baina bueno, gero hurbiletik hemen la Anunciación, hemen dago aingerua Ama Virginari esaten aurdun dagoela. Hau, uste genuen zela la presentación en el templo eta azkeneko momentuan Pedro Etxeberriak ere esan zigun ezetz, dela la triple generación. Hemen dago Santa Ana, Ama Virgina eta umia, eta Santa Anak sagarra ematen ari dio umeari. Eta azkenik el rei David. El rei David esatezu eta zergaitik, harremana omen du Ama Virginaren bizitzarekin, eta horregaitik hor agertzen da, da arreta deitzen du, ez? Retablo mariano batean, batean hor, irudi bat. Bueno, lira batekin, hau lira bata. Eta guzti hau, isa etzen ikusten. Hemen, zuek ikusteko. Bai? Horrela, utzi genuen, jaz dago horrela. Eta gangetan berdina. Gure katekin eta gangak. Bueno, eta orain, gaur egun dagoen moruan, bai? Ja erretaula jarrita dotore argiztapenarekin, bueno, lujo bat daukazuen altxorra, oin zaindu beharra. Bueno, gure aldetik talan hau posible egin dutenak, ez? Aldundia, gordailua, behasaingu dala, eta noski Elizbarrutia eta parrokia. Eta gu Zaharberritzaien moruan gure lantaldea, eki ditugun laguntzaileak ez direla gutxi izan. Eta besterik gabe, mila esker, ez dakit. Galderan garaia. Hainbeste txapa sartu izuet. Ez da hori egia. Galderari badaukazuen? Bai, bueno, mila esker izaldiagatik, lehenengo, eta, bueno, kuriosiadez, lehen aipatu duzu, ze fetxatakoak dienen arkitutako margoak. Eta nola egiten da datazio hori? Kasu honetan,
esango dugu erreza izan dela, ze konserbatzen dira kontratua, eta kontratua baino garrantzitsuagoa tasazioa. Orduan, hor ondo jasota dago, zer eskatu zitzaion margolariari, 1555 urtean, eta 1562 urtean uste du dela, tasazioa egiten denean, zer dagoen eginda. Hasiera batean, uste genuen, erretaula, margotutako erretaula, 1555koa zela, baina ez dago jasota tasazioan. Honek zer esan nahi du? Tasazioa egiten da margolaria hiltzen denean. Orduan, ez zuen egin. Ondoren egin zuten, ondoren margotu zuten. Eta horrek arazoak sortzen dizkio, orduan ez diote ordaindu nahi, lana ez dago osatuta, eta hor pleito batzuk daude, baina hori dena jasota dago. Eta guzti hau nik dakit Pedro Etxebarriak kontatu didalako, nik ez dute hori ikertu. Ez naiz historian aditua, baina bai, kasu honetan hori, dana jasota dago. De hecho, katak egitera etorri ginenean, Pedrok esan zigun non bilatu behar genuen zer, berak ja kontratu hori bazeukan, eta bazekien ze margo agertu behar ziren agertzekotan. Orduan, bai. Beste galderarik? Eta gero, dokumentu horiek aurkitzeaz aparte, irakurtzeko gai izan behar zara ere, oso modu arraroan daude idatzita, ez? Beste galderarik badaukazue? Ez. Bai, abarka. Beste 500 urte irauteko ze instrukzio uzten dituzue? Zaindu. Gehiene bat gainera eraikina zaindu. Eraikina zaintzen baldin baduzue, margoak zainduta egongo dira. Irauteko egiten zituzten gauza. Gertatu zaizkion kalteak izan dira guk sortutakoak. Bestela, margoak perfecto egongo ziren. Eta, sobre todo, ez ikutu, noski, ez gainetik margo plastikorik eman, horlako gauza zentzudunezkoak, ez? Ez da beste apartekorik ezer egin behar. Eta, Elizak erabili, ez dakit ze etorkizun dauken. Hemendik eta urte gutxitara planteatu beharreko beste erronka bat daukagu horrez, zer egin eraikin guzti horiekin. Baina erabiltzen baldin baditugu mantenduko dira. Agian balorean jarri behar daukagu, baita ere beste 500 urte irauteko, ez? Ni uste hor daukagula erronka ikaragarria, herritarrok horri balorea emateko, igartzakin gertatu zen bezala. Ni uste hori da guk daukagun erronkari gaundien atorre lagunduko digula eusten ere, ez? Nik beti esate dute, azkenean asko gustatzen zaigu bidaiatzea eta beste herrialde batzuk ezagutzea, eta joaten gara Florentziara, eta Florentziako margoak mireste ditugu, eta ez ditugu ezagutzen gure herrian bertan dauzkagunak. Ja ez da fededuna izan edo ez izan, edo kristautasunarekin harremana izan edo ez izan, gure herri guztietan dauzkagun museo txikiak dira, edo handiak, elizak. Orduan, museo diren alde horretatik zaindu behar ditugu eta balorean jarri behar ditugu. Eta lehen Eureka Zientzia Museoarekin esan dugun bezala, ez ditugu itxi behar, zabalik egon behar dira, eta jendeak ikusteko aukera auki dau. Eta noski, turismoa erakarri, ez? Benetan, onak dira dauzkazuen margoak, eta altxorra da. Besterik? Ni galderatxo bat, eta da, arte ederrak niretzat dira letratako ikasketa dira, ez da? Edo behintzete nik horrela ulertu izan ditut beti, eta ikusten dut, letratatio baino, Ni zientziak ibilbide teknikotik gainera egin dituen, fisika, kimika, marrazketa teknikoa eta matematikak. Bai, bizietatik sartzeko aukera dago. Gero egia da artearen historia ere ikasten dugula. Orduan, bai, baina zaharberritzailea nahi baldin baduzu izan, kimika
landu behar duzu. Eta, bueno, kimika eta fisika ere, gero indarrak eta tokatzen zaigu, bai. Fiskat, esparru danak ezagutu behar ditugu, bai. Ederki. Bueno, besterik ez badago, esan orain eukiko dezuela zer jana hemen atzekalde honetan, eta, bueno, gonbidatu, esan dizuan bezala, apirilak 10-tik 20ra egongo dan erakusketara, eta apirilak 17an egingo dugun bisita gidatura. Eklipsen inguruan da, nik usten dut gauza politia izango dela. Beraz, gonbidatuta zaudete, eskerrik asko etortzegatik, eta, bueno, hurrengo ziklotan, hemen izango gote zaituztegun, espero dugu. Eskerrik asko eta txalo handi bat maiten zat. Mila esker.